Nire lanarekin ez bazaude konforme, barrendik kezkati bazegoen ere indar planta erakutsi nahi zion. Pozik nago, horrexegatik egin nahi dizut eskaintza bat. Eskertzen dizut nire ganako kezka hori, ironia zion Josebak. Zer bisatu mota duzu? Behar dudana. Eta segurtasun sozialen txartel berdea? Bai, gezurra, ez duzu, ez bata, ez bestea. Isildu egin ziren biak, begiak begietan, sukalde erdian aurrez aurre. Ezkutuko deman, zein zen irabazle denboraren neurketa esatera balioa bezala. Katerinek hautsi zuen isiltasunaren aria. Estatu batuetan, legalgi egoteko gizatua indarrean eduki behar da. Joseba isilik espresiorik gabeko aurpegiz. Eta estatu batuetan lan egiteko segurtasun sozialaren txartel berdea behar da izan. Josebak berean jarraitzen zuen, isilik. Zertara zeren atzetik zioan Katerin, ezin zuen bururatu zer joko ezkutatzen zuen emakume hark. Urtebete osoz ez zion inolako oztoporik jarri, lanpostua ematean ez zion inolako paperik eskatu. Egunero, ordu batzuk pasatzen zituen kafetegian, negozioa zaintzen, baina ez zen inoiz berarekin sartu, paper eta legitasun aldetik bederen. Egia zen batzuetan aieroz mintzatu zitzaiola. Ez jakin antzean zenbaitetan besarkada antzeko zerbait eman ziola, koiz hartan bezala. Baina Josebak seksua nahi zuela konturatzean bazterretratu egin zuen aldiro. Josebak ere seksu beharrez sentitzen zuen bere burua. Urte luze bat zen amodiorik egin ez zuela. Baina inorekin ohera joateko emakumezkoa gustukoa izatea zuen araua, arau bakarra. Eta Katerin naiz eta jende askorentzat erakargarria izan ez hitzaion atsegin. Ez zuen bere erotismoa ernarazten. Ongi dakidanez zu paper bat bakarrik gabe zaude. Josebak zigarro bat piztu zuen eta kealdien hegatzean kontzentratu zen. Eta oraintxe bertan telefonoa hartu eta dei bat eginen banu, nora egin deia. Bat batean konturatu zen Josebak nora eginen zuen Katerinik deia. Buruan lau azkan hasi zitzaion, pentsamenduak etorriarekin joanten ziren. Denbora behar zuen, jokoa aharrik eta gehien luzatu beharra zeukan. Emigrazio zerbitzura egiren banu deia, zer? Emigrazioko poliziak etorriko lirateke eta... Zer gertatzen zaizu gaur? Katerinek ezentzunarena egin zuen. Detenitu eginen zintuzkete eta Espainiara deportatu. Barne dardarrak astindu zuen Joseba. Deportatuko balute Barajas aireportuan poliziaren eskuetan eroriko litzateke. Hegazkinetik jaistearekin batera eta gero ene ez dut pentsatu nahi.